Cuba Información. Aurten, edabidetan gehien jorratu den gertakarietako bat, milaka migratzaiek, gehienak Honduraskoak, Ameriketako Estatu Batuetarako bidean osaturiko karabanarena izan da. Zergatik ari dira ihes egiten? Muturreko pobrezian bizi direlako, langabizia betean, arreta medikorik ez dutelako, ez eta kalitatezko hezkuntzarik ere, elikagaiak gero eta garestiagoak direlako, indarkeria eta heriotza oso gertutik bizi dituztelako, errepresio polizial eta militarra pairatzen dutelako, eta abar. Hau da, sistema kapitalista peto-petotik ari dira iesi, benetako kapitalismotik, lehen munduko erakusleio kapitalistaren barruan aukera baten bila. Gehienek ez dute beteko ametxori, edo itzemandako helmugara iritziz gero, azkar asko bihurtuko zaie amesgaizto. Legezkanpo egongo dira, xenofobia eta jasarpena nozituko dituzte. Honduras ere ez dezaguna ahaztu, herrialde kapitalista da, ustezko ordezkapenezko demokrazia, non edabide pribatu eta alderdi politiko asko eta asko dauden. Hortaz, Kubak bere buruari begiratzeko ispilu du Honduras. Honduras, Kuba kapitalistaren hipotesia da. Kubak bertako arazo ugariak gora bera, planetako ekonomiarik handienak erabat blokeatuta, duela urte asko konpondu zituen egun hondurastarren emigrazioa eragiten duten egiturazko arazoak. Kuban, enplegu osoa dago, doako osasunarreta eta hezkuntza, unibertsitateko abarne. Estatuak familiarentzako gutxieneko saskia bermatzen du, gizarte giro lasaia dago, eta badirudi ez dagoela maren moduko fenomenorik. Kubatik ere, jakina, atera izan dira eta ateratzen dira migratzaileak. Baina zein desberdina kontakizuna edabideetan, eta batez ere, zein tratu desberdina Ameriketako Estatu Batuetan. Gogora dezagun 2016 arte, Barack Obamak, oin lerroak oin guztiak politika indargabetu zuen arte, Kubako migratzaile orori urtebetera egiten zitzaiola harrera, eta orduan eskaintzen zitzaiola bizitokia. Izan ere, gogoan duzue, ziurtasun osoz esaten ziguten kubatarrak komunismotik iesi ari zirela. Errepasatuko alditugu hemerotekak?